Kaixo, Maria Mateo naiz, eta irakaslea eta musikaria naiz. Ni Atarrebian jaio nintzen eta txikitatik hemen ibili naiz, lagunekin, eskolan eta hemengo eskolaz kanpoko jarduerak ere hementxe egin ditut eta egia da, azkenean herriarekiko dugun harreman hori edo goxotasun hori ez, badudala. Bidalitzazuiz goxoak zerura, laztandu begirunez mundua, piztu xuteak jolastu lerrutan. Nik musika talde bat daukat, Lilo izenekoa, eta orduan beste hainbat musikarirekin batera, duela urte terdi edo 2 urte inguru, abian jarri genuen proiektu bat da. Eta orain pixka bat gure burua ezagutzeko prozesu horretan gaude eta kantak euskaraz eta gaztelaniaz egiten ditugu. Eta egia da musikak mugitzen gaituela edo modu oso berezian bizi dugula eta orduan musikari bezala gure burua edo garatu nahi dugula nolabait. Nik betianik kantak sortu izan ditut, niretzat musika gorputza astintzeko edo arintzeko eta jolasteko bide bat da. Eta orduan martxan jarri genuen proiektua nire kantekin, banda jarri genien, naiz eta gerora bestek ere kantaren batean ere bai lana sartu duten edo konposatu duten. Nik uste dut euskara gure bizitzan inguru honetan edo ingurune honetan geroz eta presenteago dagoela. Jende askok badaki euskaraz, orain pixka bat da trebatzea eta praktikan jartzera animatzea igual kostatzen zaigula eta orduan nik jende animatzen dut bai bizitza orokorrean eta baita musika arloan ere euskaraz trebatzera. Esan duan bezala zenbat eta hizkuntza gehiago nik uste dut aberasgarriagoa dela bizitza eta ikuspegi edo ikuskera, bakoitzak duen ikuskera. Orduan jendea euskaraz aritzera eta euskaraz musika sortzera animatzen dut. Beharrezkoa da eta polita da.